Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, lehenengo, Maie Arlanzon izango dugu, Oñatiko Malko taldeko kidea. Haien proiektuari buruz eta azken lanari buruz hitz egingo dugu. Ondoren, Etxekide Kooperatibako Itziar eta Maite izango ditugu haien proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1781 Perun, Tupac Amaru bigarrena Cuscoko Armen plazan torturatu eta exekutatu zuten Espainiarrek. Baita berekin batera, kolonialismoaren aurka matxinatu zirenak ere. Tupac Amaru bigarrena Hego Ameriketako altxamendu handienaren buruzagia izan zen. 1942ko egun berean, Goebbels ministro naziaren propaganda erakusketa bat leherrarazi zuten Berlinen. Herbert Baun ekintzaile antifaxista buru zuen komandoak lehergailua jarri zuen Sobietar Paradisua izeneko erakusketa antikomunista eta antisemitaren aurka. Sesben eta judutarren aurkako gezurrez josita zegoen. Emakume partisanoek gidatu zuten ekintza hau. Hainbat urteren ondoren, 76ko maiatzaren 18an, bala zauritu zuten eskuin muturreko kideek Algortan pankarta bat jarri nahian ari zen gazte bat. Egun berean Donostiako Antigua auzoan atentatu ugari egin zituzten eta Biharamunean hiribereko plaza berrian Kutxa izeneko dendari eta Lagun liburu dendari ere eraso egin zieten. Eskuin muturreko atentatu ugari jaso ziren garai hartan, Franco hilosteko kirona hasian. Indartzen ari zen ezkerreko antifrankismo iraultzailea eta eskuin muturrak botereari eutxina izan zion nola edo hala. 4 urteren ondoren, 1980an, Hego Koreako diktaduraren aurkako Gwangjuko matxinada hasi zuten ikasle eta langileek. Chun Do-hwan generalak zenbait hilabete lehenago estatu kolpea eman, AEB-ekin harreman onak abiatu eta boterea eskuratu zuen. Presidente izateko hautagai Kim Dae-jung atxilotu eta gerra legea ezarri zuenean piztu zen Gwangjuko matxinada gisa ezagutzen den protesta. 200.000 bat manifestari biltzera iritsi ziren, eta horien aurka 23.000 soldadu bidali zituztela kalkulatzen da. Hurrengo 10 egunetan, indar errepresiboek muturreko bortizkeria erabili zuten, eta 100 pertsona atxilotu, torturatu eta hil zituzten. Matxinadak hurrengo hamarkadetako erresistentziari forma eman zion, eta 80ko hamarkadako demokratizazio prozesuarekin amaitu zen. 1986an epaitu zuten Do-hwan krimen horiengatik, eta heriotza zigorra jarri zioten, nahiz eta gero barkatu. Azkenik, 2017an, Gasteizko Erreka Lehor auzo okupatura argia moztera joan ziren Iberdrolako langileak ertzaintzaz lagunduta. Eusko Jaurlaritzaren industria sailaren aginduei jarraiki, auzoa argindarri gabe utzi zuten. Bizilagunek desobedientzia zibilarekin erantzun zieten elektrizitate kaxaren inguruan erresia antolatuz. Ertzaintzak 3 pertsona atxilotu eta hainbat lagun zauritu eta kazetari bati gutxienez eraso egin zion. Erreka Lehor Euskal Herriko gune autogestionaturik handiena da. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Maiatzaren 19an, asteartea, fisioterapia eta osasuna. Hitzaldia, bularreko minbizia eta fisioterapia. Iturramako zibiboxean izango da arratsaleko 7an, doan, edukiera bete arte. Maiatzaren 20an, asteazkena, ibilaldi biziak auzoan barna, Arrosadia. Goizeko 11etan gazteleraz izango da eta arratsaldeko 5:00 euskaraz. 2 euro ordaindu beharko dira, eta tupagunea Remigio Mujika kalea 5. Ostegunean, emakume idazleak beren literatur ikonoen aurrean, Brenda Navarro, Agota Kristofen atzerritartasuna, Kondestable zibiboxean 7. Ostiralean, Piztuta, Euskal Kultur begirada 26. Irakurketa musikalizatua, bihar, atzo, gaur, bihar. Sanduzelaiko zibiboxean 7:30. Larunbatean, txontxongiloak zuzeneko musikarekin, Itsasoa izeneko emanaldia Sanduzelaiko zibiboxean, eguerdiko 12:30 gazteleraz, eta arratsaldeko 6etan euskaraz. Azkenik, egun berean, Europako zinema. Anuel Parburen 3 kilómetros al fin del mundo. Kondestable zibiboxean doan, aurrez izena eman da. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak.
PPek gehiengo absolutua galdu du eta Vox beharko du Andaluzian gobernatzeko. Lehenengo puntuan, PPek 53 eserleku irabazi ditu eta Vox 15era igotzen dena funtsezkoa da. Bigarrenean, Monteroren PSOEk inoizko minimoa jo du, 28, eta Adelante Andaluziak laukoiztu ditu bere eserlekuak. Argazki nagusian, Osasunako jokalariak etxita zeuden azken txistuan, espainolek bizirik iraun zutela ospatzen zuen bitartean. Honen titularrean, amildegiaren ertzean, Osasunak espainolen aurka galdu du eta mantentzea Getafen jokatuko du. Eskuineko berrietan, Txibitek eskuin muturraren aurka aurrerakoi batasuna eskatu du. Ondoren, Bizum denda fisikoetan hasiko da astelehen honetan. Azpian, gizon bat larri zauritu da Barasoainen motor giltzaile batekin izandako istripuan. Azkenik, Nafarroako museoak, historia bizirik dirauten 5 leku. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. PPek gehiengo absolutoa galdu du Andaluzian eta Vox behar du gobernatzen jarraitzeko. PSOE inoizko mailarik baxuenera jaitsi da, ezkerregala indartu den bitartean. Irudi nagusian, Víctor Muñoz lurrean etxita espainolen aurkako porrotaren ostean. Honen titularrean, Osasuna arriskuan. Osasuna azken jardunaldira iritsiko da ligako sailkapena ziurtatu gabe, beste porrot etxigarri baten ondoren. Eskuineko berrian, Australiako mehatze enpresa bat kobrea bilatzen ari da Nafarroan. Goiko berrietan, bizitza bat tuterako istorioetan. Ondoan, aldi baterako langilei buruzko epaiaren inguruko galderak eta erantzunak. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Javier Gil Cesikeko ikertzailea eta Generación Inquilina liburuaren egileak dio. Etxebizitza krisiaren irtenbidea birbanaketa da. Larunbatean EH Bilduk etxebizitza krisia konpontzeko proposamenak aurkeztu zituen ekitaldian parte hartu zuen. Argazki nagusian, Elazaui eta Alexanderson, Zegamaizkorriko garaileak bi euskaldunekin podioan, Malenosa eta Sara Alonso. Tartean, Euskal Herria, LGTBQ+ fobiko indarkeria salatzen du Iruñean eta Bilbon. Bestetik, Mundua, Kolonbiako hauteskundeak diasporatik ikusita. Ezkerreko berrietan, Amaia Ereñaga, artea topaleku museoen eguna ospatzeko. Azkenik, futbola, Alabes kanporatzeko zorion dago, baina Osasunak Getafen borrokatu beharko du horren alde. Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Libre bizitzeko eskubidea errespeta dadila aldarrikatu du LGTBI kolektiboak. LGTBI fobiaren kontrako nazioarteko eguna izan zen atzo eta LGTBI kolektiboak Iruñean batu ziren, protestan. Espazioak lasaitasunez okupatzeko eta bizitzeko deia egin zuten. Izan ere, ekainako 28 kolektiboak ohartarazi du gorroto diskurtsoak areagotu egin direla. Eskuineko berrietan, goian, Barañaingo adinekoentzako eguneko zentroak kudeaketa publikoa izan dezala eskatu dute. Manifestazioa egin zuten ostiralean Barañainen adinekoentzako zentroak kudeaketa publikoa izan dezan eskatzeko. Kezka sortu da herrian udalak ez ote duen eremu pribatura bideratuko gestioa. Bean, Nerea Erbiti, euskal musika tradizionala eta garaikidea uztartzea maite dut. Nerea Erbitik abots bakarrera abestutako euskal kanten intonazio neutroa aztertu du. Lan horri Donostiako Orfeoia EHU 25. saria eman diote, abeslari, jazz musikari eta ikerlari leitzarrari. 3 alorretan dihardu, emanaldi artistikoak, musikaren ikerketa eta jazz irakaskuntza lantzen ditu Nafarroako goi mailako kontserbatorioan. Metropoli foralean elkarrizketa egin dute, desafinatu gabe gainera. Kaixo eta ongi etorri gurera, Mai, zer moduz? Ondo, egunon. Egunon lehenik eta behin, bai nola ez. Astelena, imaginatzen dut denontzako bezala. Gaurkoan, Malko taldea dugu hemen, Mai, zu bakarrik zaitu gaurkoan, baina etzera zu bakarrik. Oñatin sortutako taldea, okerrez banago 2024an atera zen duten lehenengo lana.
Bai, Gero, bueno, kontzertuak, sariren bat ere bai, hor artean, bai, eta 2025 bukaeran, bigarren diskoa, orain aurkezten zabiltzen dena, Min Muga izenekoa, Min Mugak. bai. Orain hitz egingo dugu horri buruz, baina lehenengo, Maili, hitz emango dizut. Nor da Malko, zer da Malko, konta iguzu? Ba, bueno, Malko da, esan duzu moduan, oinatin sortutako rock talde bat. Eta, bueno, nitaz aparte, ba, bueno, partaidean artean daku una izura bajoan, Ander Gartua baterixan, bestalde bebai daku Unai Agirre gitarran, eta Aine Maiztegi bebai beste gitarran. Eta, ba, bueno, esango neke hori dela Malko. Nola sortu zen taldea? Ba, sortu zen apur bat, nik neukalako pila bat kantu sortuta, eta kaleratzeko bide bat gura neben, eta nintzen ikusten gai nik bakarrik itxeko. Eta, ba, bueno, hasi nintzen, ba, gertuko jentia konbentzitzen, ba, taldia sortzeko. Lehenengo Izura eta Ander, zen ere kuadria. Eta gero, ba, pitxinka, ba, beste pertsona batzuk, hasiera baten eukigeben gitarra jole bat Inigo Santa Cruz deiketan dana, gero fantzan bizitzera Bartzelonara, eta hanje sartu zen, eta hostian, ba, Unai. Nola fitxaje horiek edo nola egiten dira? Ba, imaginatzen hori kuadrillakoak izan da, ba, erresagoa dela, ez komunikatzea, ezagutzea, jakitea beraiek ere instrumentua jotzen dutela, baina ezagutzen ez dituzuen horiekin nola egiten harreman hori? Uf, ba, gainera neri naizela bastante, hola, holako harremanak sortzeko eta kostabilen xatela, ba, egisa da, ba, ez dakit, Inigokin kointzidu neben, ba, taberna baten iten ebelako lan kamarero mauan, eta direktamente galdetu notzan, eta gero Angeri, ba, esauketan geben musika eskolatik, orduan, ba, hortik komunikau ginen behakin, eta behazan Unai Agirren laguna, orduan, ba, holaxe. Ados, sare bat bezala, imaginatzen dut. Hori da. Nondi dator Malko izena? Ba, kuriosua da, ze etxaten neri okurriu, nik Malko taldi auki aurretik neukan ba, dueto bat Leire Gonzalezekin, Leima deiketan zan, eta egin geben coverrak. Eta ba, bai auki geben ideia bat sortzeko lako talde, ba, ez dakit, osatu hau bat, eta behari okurri usakon Malko izena. Eta gero, ba, bueno, kesi bat Bilbora ikastera bestia Donostira, erabaki geben, ba, proiektua zintzala aurrera eruan, ze gainera az ginen herri igualekoak. Eta eskatu notzan, aber, aukeri aukiko geben, ba, Malko izena erabiltzeko, ba, nere urrengo proiektu baterako. Eta hola, ba, bueno, behan presentzia hori be baneukan, eta hortik sortu zen. Hasi zenutenean proiektu hau, ez dakit ze asmorekin hasi zenuten edo bazenekiten, bueno, proiektu serio bat zela hasieratik edo besterik gabe elkartzen zinaten edo nola izan zen prozesu hori eta noiz konturatu zineten, ostras, hemen badago bide bat egiteko. Ba, berez hasi geben intentzio barik. Ze geukan, oza, fangara, hola, como helburu txikinak eukiten, lehenengo helburua izan zen, ba, lehenengo kontzertua mutia, salan ere auzoko jaixetan, eta horretarako hasi ginen junta iten, tal, eta basan apur bat de prueba. A ber, eta kontzertua oso ondo urten zen, eta ja, ba, fanginan urrengo erronkara. Sala, ba, disko bat grabaitia. Eta grabau geben, gero hasi ginen kontzertua joten, eta hor ja, nik uste konturatu ginela, ba, proiektuak pentsau baino seriotasun gehiago eukala. Eta hortik, ba, gaur egun arte. Justo galdetu behar nizun, ea oroitzen zeran lehenengo entsaioaz edo ze oroitzapen dakazu, baina bueno, aipatu duzunez lehenengo kontzertua, akaso lehenengo kontzertuaren oroitzapena zitzen dezakezu, nahi badezu? Bai, ba, bueno, juntaiken ensaioak eta lehenengo kontzertua, oso gutxi ensaiaiten geben, eta izaten zian bastante desastre. Baina, bueno, azkenengo hastian, kontzertuan aurreko azkenengo hastian sartuko den apur bat turbo, ze, bueno, erritik ba, bauen espektazio hori ez, ze pasauko da, eta kontzertua superrondo fan zan. Oso urduri geuzen hasieran, baina herri dana etorri zan, osea, izan zan, bueno, eta superrondo urten zan, eta gero ba, jentiak esatia, proiektu honek, ba, ez dakit, zerbait dako, guru ja entzun kantuak, ba, bueno, emunoskun puntxo hori,
ba aurrera jarraiketako. Ze bestela, intentzioa zan, kontzertu baten gehaketia. Orain 2025ko azaroan okerrez banago, atera zenuten bigarren lana, Min Mugak izenekoa, pixkanaka jungo gara sartzen lan honetan, ez? Nondi datorri izena, zer esan nahi du? Ba, izena da apur bat, bueno, eske hitza ez da existitzen. Orduan, ba, bueno, sortu neben kontzeptu bat, neukan argi zerren inguruan gura neben fatia diskoa, eta uste dut, ba, hitz joku horrekin, ba, bastante labur biltzen dela, ba, diskoan nondik norakoak letra aldetik, eta gero musikaldetik be bai. Eta, bueno, esatia gura buena hola orokorrian da bastante kontzeptu abstraktua, Baina, ba, bueno, pertsona gaizki dauenean eta bere minaren mugara aia iten danean, ba, sentitzen dut horra aia ual izateko bide bat inbidala, eta diskua bide hori da. Ados. Orduan esan dezak, bueno, ez dakit, aipatzen zuenatik ematen du, diskoa edo, musika edo, hori bera badela mina eta emozioak kudeatzeko tresna bat. Bai, hasieratik guretako, ba, bueno, musikia ikia hori da, guretako, gure iritziz, o gure ikuspuntutik. Hartzia barruan dakotzun, ba, zirriborro dana, emozioan zirriborro dana, eta horrekin, ba, bide bat ikia, ez? Ba, kantuak sortzen fatia, kaleratzia, jotia, eta bai izan alda beti eukidun zerbait guretako musikia sortzera askotan. Disko hau lantzerako garaian, bai sortzerako garaian, bai grabatzerako garaian, ze momentutan aurkitzen zen Malko? Ba, justo, eske izatea apur bat kaotikoa. Baina, ba, urte bat lehen hau, justo kaleratu eta urte bat lehen hau, ba, Gazte Maketa Lehiaketa uste dut irabazi gebela abenduan, 2 aste berandu hau irabazi geben Danbakako lehiaketia, eta geuzen, ba, Danbakoko lehiaketan premisua zen disko bat kaleratzia. Vale. Eta geukan epe moguan urte bat. Orduan, ba, geuzen abur bat, ba, presiño horrekin, beste disko bat inbiu, oinala urte bat kaleratu dula bestia. Orduan, zan deskanso barik, inspirazio aldetik bebai, ba, bueno, geuzen abur bat ataskauta, eta izan zen, ba, hori, kaotikoa. Baina, bueno, gero emaitzakin oso pozik gelditu gara. Ostras, claro, eske datak ikusita, talde gutxi ateratzen dituzte 2 urte jarraian bi disko. Eta pentsatzen egin zen, ostras, honek, edo inspirazio iturri handi badaukate, edo badaude beste arrazoi batzuk horretarako. Bai, claro. A ber, inspirazioak gero etorri xakun. Jarri ginean, ostra, hilabete baten estudixuan gauz, eta ez dako ezer. Ba, bueno, hor ez daki presiñoa, inspirazioa, baina gehixen bat, oza, diskoa sortu da, ba, pur bat derrigortu da gauzelako urte baten kaleratzen. Egisa da, ez baldin mageukan data finko hori, ba, seguruen ez kantuak sortzen ibiliko ginen, baina, bueno, lasaixau hartuko geben prozesua, eta bueno, honetan bastante azkar ibili gara gauzak iten, bai. Bueno, hala ere, sari ona esango dugu diskoa grabatzea ez da... Bai, joe. Ez da merkea, ez da gutxi. Maili, Ez. Zer aldatu da zuen lehenengo lanetik bigarrenera tarte gutxi egondan arren? Ba, beti esaten du, aldatu hola, ba, sorkuntza prozesu aldatu da, ze berez gu bastante berdina gara. Egisa da, hola, nagusiki bi gauza aldatu diala. Alde batetik, ba, sorkuntza prozesua esan duten bezala, ze lehenengo diskoan nik neukan sortuta kantu horraik, eta iten gebena zan, guk deiketan gotzan moguan rockerizau. Eta bigarren diskonetarako ez geben gura hori, ze azkenian bajo esian nik sortutako kantuak eurak bersio nauta. Eta sensazioa eurandako behetzan onena, ez? Orduan, ba, bueno, gura geben beste gauza batzu probau, eta erabaki geben, ba, bueno, fatia ideia batekin lokalera, eta non artean zerbait itia bertan momentuan. Eta, bueno, hobeto fanxaku pentsaien du horrek emuxauela heldutasun bat kantu da nairi. Eta hortaz aparte, ba, komento duen moguan, ez keukan margen asko denbora aldetik. Orduan, ibili ginen kontzertuak emuten eta diskoa preparaiken. Eta nik uste dut horrek bebaien muixauela apur bat
ba, kantuairi heldutasunaz aparte, ba, direktuan joteko, ba, ez dakit, puntu berezitsuak edo, kantuak berez baidia, ba hori, zuzeneko potente bat emuteko, ze zuzenekoak emuteke bitzen, sortu bitartean, orduan, zango neke bi gauza horraik. Orain aipatzen duzula hau guztia, justo orain etorkidan. Zer daukate zuen kontzertuek? Ba, esango neke energia asko. Esan bezala, ba, barruan dakun zirriborro emozional hori ez da bakarrik letratan islaketan duen zerbait. Zuzenekotan, ba, jotia gure minan oinarritutako kantuak, ba, bai da zerbait, energia asko dakona. Eta, ba hori, ez da, bueno, ikusi eskero gure bideoak kontzertutan, ba, izaten da apur bat, e, ba, bueno, askatasun danak initen dian mugimenduak, ez dakit, ba, hori dako xarma bat edo energia potente bat, ba, bueno, jentiak esan dozkuna, ba, bueno, eurak ikusten dauela, gure partetik be, holtza gainean hori sentitzen du. Badago, kanturen bat izan disko berritik edo disko ez hain berritik esango dugu. Bereziki gustatzen zaizuena zuzenekoan jotzea edozein arrazoirengatik? Ba, egisa da asko, bueno, bai aurreko diskokoa da, ez? Baina oingo zuzenekoan bejoten du, esango neke amaierak kantuak, dala kantu bat sortzen dauela emozio bat zuzenekoan, ezin juna hitzekin bez, ba ez dakit, ezin xako izenik jarri. Da gainera gutxien entzaiatzen duna. Zensaiotan beti egiten du skip. Baina gero kontzertutan, ba hori, jentiak da igual geixen ezauketan dauen kantua, orduan ba, munduan akantaiten egoten da, gure lagunak beti bezarkatu egiten dira kantua joten dunean, eta takit oso kantu berezia da. Eta zein da estudiotik holtzara gehien aldatu dena? Wow! Galdera ona, Jo, egia da, oingo maketak, bigarren diskorako ingeben maketak, ba, diala, ja, apur bat, obiak, lehenengo diskokoa baino, baina, jo, esango neke adibidez 0-11, disko honetako azkenengo kantua, ze izan zen azkenengo momentura arte, ba, azte baldena, estudixora sartuta azte baldena, ondiok ez geukan kantuak abota, geukan bakarrik ideia bat, eta geroan, ba, handiek eskrimea huin eben, sartu gen efektu batzuk berezitxu hauak, eta esango neke, ba, kantu hori dela, bai. Ados. Esango zenuke Mai zuen kantuek, zuen letrek, zuen diskoek, belaunaldi baten kezkak ordezkatzen dituztela, edo herriaren kezkak, edo badutela identifikazio zabalago bat, edo oso pertsonalak dira? Hori de galdera ona da. Egisa da, bai, nik idazten dutela ba, nire kezkatatik oinarrituta ez, baina bai, lehenengo diskuan zala gehiago ba, maitasunan inguruan eta hola etzian ba, igualain gai sakonak, minan hain oinarrituta usen kantuak, bai, lehenengo diskuan eta bai bigarrenean eukidot pertsonak gerturatu dianak ba, letran inguruan berba itera. Orduan naiztanik idazten dutenian ez eukiain presente, ba igual beste hirugarren pertsona bateri gustauko xakola, ba gero bai ikusten dut emaitzan ostian, ez, argitaratu ostian, ba jentiak bai sentiu dauela ba konexio bat kantuakin. Orduan bai esango neke igual hasieran pentsaien dutela nere kezkak diala, baina danok partekalketan duen kezkak dia. Disko sortzerako garaian, zeintzuk izan dira zuen referentziak? Ba, geixen entzuten ibili garenak, hola komunian, egisa bakoitzak entzuten dauela bastante desberdin, Justo Unai Agirre eta Anje dian metalero batzuk, eta entzuten daue askoz musika gogorragoa. Baina komunian danok batera entzun izan dunak, izan dia pila bat Diva Belgrado, Dena, Citizen, holako
Olako taldeak, Basement, bebai, bai, Ados. Bueno, kuskuxatu nahi duena, kuskuxatu dezake hor hori da. ikusteko iturria zeintzu diren. Mai, malko taldea izateak, ja pare bat urte edo gehiago daramazkizu honekin, zer eman dizue musika zaratago? Ba, alde batetik, kontzertuak jo ahal izatea eta Euskal Herriko hain leku desberdinetan, niri emundoz aukeria, beste herri batzuk ezauketako, igual enebenak ezautuko ez baldin manoian kontzertua jotera. Eta hortaz aparte, kontzertutan iten harremanak beste talde batzukin, antolatzaileakin bebai, orduan hori, esango neke punto horraik diala, geixen eskerketakoak dianak. Taldean, zaila da orekatzea lagun eta taldekide harreman horiek? Nik ez dut inoiz arazorik euki zentzu horretan. Eixa da justo gainera, dano gara bastante oso lagun honakara, eta eurakin bedenpora pasaikia, placer bada. Eta parte, bi taldekiden ere kuadriakideak dira. Baina ez du eukiola arazorik osa geixen bat, hartzen du proiektua hobi baten moduan, eta guretako da denporia taldekide danak batera pasaiteko. Eta nola kudeatzen dituzu adibidez, desadostasunak ez, imaginatzen dut, taldean haserretu zaitezketela eta gero hori lagun artera eraman behar da, edo lagun artean haserret zaudete eta taldera eraman behar da, nola egiten da hori? Eskerketan do pila bat, justo, Ander eta Hounai, diala bi pertsona, hartzen dauela dana, ez daki, perspektiba batekin eta modu oso arrazionalian ni naiz intensa bat. Eta ez dut ikusi, kuadrian egon alzian gatazkak edo taldian egon dian gatazkak trasladau diala beste aldera, ez? Ez dut inungo momentutan hori sentiu. Eta egisa da, uki izan dula gatazkak desadostasunak, ez? Gatazka izatera ez dia jau. Beti goten dira, egon behar dira. Bai, diskuan sorkuntzan. Ez que hau neri etxatu hainbeste guztaien hola, edo honek iraupen larriko luziadako, edo holako gauza, baina, bastante demokratikoa da taldia. Orduan, geixenak ados baldin badauz, aurrera iten da ideia horrekin. Mai, nola ikusten duzu gaur egungo euskal musika eszena? Alde batetik, eske, hau asko komentau izan du lokalian. Bai ikusten du, gu bezala dauzela pila bat talde, hasi berri, musika oso desberdina egiten, eta bai dauela hola eskaintza oso handixa. Baina, aldi berian, beti komentaien duna da, adin nagusi jautan, eta baita be gure adin inguruan, ikusten dula, jentiak ez dakola hainbeste, gaitasun edo gogo, edo kontzientzia, sala txikitara fateko, edo txosnatara, edo gaztetxetara, eta, pentsaien du jaialdi superraundixak, estadixoa betetia, beka betetia, diala gure kultura kupua betetia, eta bastante tristia da, ze, gauz talde batzuk, igual ez garenak aiaien olako leku batera inoiz, eta, intentzio hori be, momentuz ez dako, oso pozik gauz gaztetxetan joten eta txosnatan joten, baina, kontzientzia falta bat bai uste du dauela, igual beste atletik, entzule moguan, eta, sakorretan be gu sartzen gara, Orduan, hori, bai gauza apur bat kezkatuta, ikusten du, geroz eta leku handixauak ikusten diala kultura moguan, eta berez euskal musika betidanik mantendu izan dauena, da gaztetxe saria eta txosna saria. Gaztea izateak laguntzen du, edo abantailak ematen ditu, edo zailtasun bat da?
Justo nik dakot, bueno, nire aita baterixa jolia da, eta mila modu taldian joten dau, eta hola konparaiten, bai komentau izan du, bueno, guk igual samurtasun gehiago dakula kontzertuak lotzeko, ze azken finean egitaragoak antolatzen geixenak, edo gutxienez gure baiaran, bai gara pertsona gazti hauak. Orduan, samurraua da ezauketia, kezi, kirolen batera ibili ginean, kezi, bueno, juergan, bai, asko. Orduan, bai, esango neke samurtasun bat dala, baina egisa da, segun, gitaragua pertsona nagusi jau batzuk sortzen baldin badaue, igual euran enfokia desberdina da, edo, baina guk samurtasunak ikusi du, bai. Ados, aprobetxatu beharko dezu hori. Bai, bai. Dagoeneko 2026an ia elkarrizketa guztietan ateratzen den gaia ere badira sare sozialak. Zuek nola baliatzen zerate horretaz, paso egiten duzu sare sozialetaz, saiatzen duzu probetxu ateratzen, zein da zuen iritzia kasu horretan? Nik uste dut bixetatik. Gisa dakotela lagun bat, apur bat bronkia gotaten dozkunaz, ez zait oso konstantia, gauzak igoten, ez tozu, seriotasunakin hartzen sare sozialak. Eta gisa da ez, osea, badauz beste talde batzu, miresten dutena, ez, nik sare sozialakin ez dago gaitasun hori, baina bira hasi baino lehen hau, hilabete pila bat, pom, egunero jarten, kontzertuan noiz datak eta hola, eta guk beti azkenengo momentuan. Orduan, bueno, gisa konstiente gara dala kriston baliabidea, eta gainera, bueno, gratis da, orduan, ez du larriko ondo aprobetxaiten. Baina, bueno, esan bezala ez du proiektua bez, hain serixo hartzen, orduan, bueno, apur bat sobrela martxa egiten du. Ados. Lehen aipatu duzu, sari bat irabazi zen dutenean, eman zizuetela urtebeteko epea disko bat ateratzeko ez da, eta banekoan galdera bat galdetu nahi nizuena, gaur egun badakigu dena oso azkar doala, 2025ko azaroan ateratzen duzu disko bat, eta dagoeneko ja jendeak aztu egiten du 2026 azten denerako. Presioa sentitzen duzue, aipatzen zenuen sare sozialetan badagoela hori, zuek ere presioa sentitzen duzue musikalki beti zerbait ateratzeko, mantentzeko, hor lehenengo lerroan egoteko beti? Bai, dudabarik, bai. Eta gainera zerbait, emozionalki gestionaiteko be zaila dana, ze pentsaien du kantuak ataratia dela zerbait estudixora noia gaur, ataraten, egiten dut 15.000 kantu eta kaleratzen dut, baina gure kasuan adibidez, talde txikinau bat garela, guk gestionaiten dula isa dana, ez da samurra, ez da bape samurra, ez ekonomikoki, ez emozionalki, ez ezer. Osea, estudixora fatia da, ez dakit, 6 kantu inbia bozu, gutxienez 3.000 euro gaztaitia, dala diru bat lortzea kostaiten dagoena. Eta bai, esango neke presiño asko dauela, ze nik uste konparaik esakula talde danairi, talde handixakin. Eta, bueno, gu ez gara Taylor Swift bat bere txian eukiko dauela estudixo bat, eta dakola gura hauen baliabide danak kantuak atarateko, ez? Orduan, bueno, presiño hori existitzen da, baina saiaketan gara apur bat esentzuten. Ze bestela izango zen automatxake bat temporadanean. Baina, bueno, saiaketan gara alduna egiten. Bueno, Maili, eta orain, zer dator Malkorentzako? Oin, bueno, data batzuk argitaratu du, okerrez banau ekainera arte. Urrengo kontzertua izango da Bergaran, Bergarako jaixetan, astelen baten, 25an, urrengo astelenean, eta bueno, holaxe, ekainera arte badaku hainbat kontzertu, eta ostian, bueno, argitaratzen fango gara urrengo datak, baina, bueno, udadana kontzertuak enbuten egongo gara. Aipatu dezulen, Malkon, juntzeratela, helburu txikiak betetzen. Zein da oraingo helburu hori? Nik oin esango neke apur bat disfrutaikia sortu dunakin. Ze egon gara topera hasieratik eta bueno, apur bat
lasaiketia eta kontzertuakin disfrutaikia eta gure harremanaz bebai disfrutaikia esango neke dala urrengo erronka. Ba ez zue ametxen bat? Bueno, ointxe bertan eske lortu dun danakin, uste dut ondio eskarela konstiente bez, sari danak irabazi geben jarraixan, jo geben bebekan, oin bebai eukidu aukeria bat batean enjoteko lako jaialdi potente baten, orduan, egisa behiketan dula egunerokotasuna, ze bestela, izango zen bastante gogorraua. Baina, hola, metxen bat, jarraiketi aukeria eukiten lekutan joteko, taldiak ezauketako, eta ondo pasaiteko. Ados, Mai, bukatzeko ja pare bat galdera botako izkizut, baina aurretik leheno pasazait galdetzea. Galdetu nahi dizun, ea zeinen zuretzako disko berri honetako kanturik kutxunena edo gehien miresten dezuna edo, zure arrazoik izango dituzu. Zein da? Neria da min mugak. Justo diskoari emoten jau izena, eta da oso kantu pertsonala. Eta, guztaien txat gehixen bat, ze da kantu bakarra, disko danetik, ingebela jarraixan. Osa, fanginan lokalera, eta kantua urten zan segido. Ingeben lehenengo grabaketa bat, eta grabaketa horren oso antzera dau diskoan. Orduan, uste dala, gutxien pentsaiken sortu dan kantua, eta aldi berian, barruko hori dana geixen islaketan dauena. Ados. Mai, duela urte batzuk hasi zenuten proiektu hau, egin dezuen bidetikan zerbait aldatuko zenuke? Berez ez oso pozik nau lortu dun danakin, gainera oso pozik nau bai hasiera baten hartu gen filosofia hori de hau gure hobixa da, lasai hartuku, sortuku musikia gukurulako, bada zerbait uste dutela mantendu dala, ez? Eta ibilbide danakin oso pozik nau. Eixa, presiño hori sentiu izan duna momentu batzutan, eta igual impactu apur bat negatibo auki dauena gure emozinotan, igual hori aldatuko neke, baina, prozesuan parte bebai da, eta horri esker sortu du bigarren disko hau, orduan ene benez erraldatuko. Eta zer esango zenioke lehenengo kontzertuko malko horri? Lasai egoteko. Gauzak datozela, eta disfrutaiteko lehenengo kontzertu hori, gustauko esaten berriro horra bueltaikia, eta sensazio hori berreskuraketia, baina, lasai egoteko gauzak badatozela. Eta bukatzeko, Mai, zer esango zenioke orain bai, 16, 17, 18 urteko gazte bati, zuek bezala ez, talde bat sortu nahiko lukeena, badituela kantu batzuk, badituela ideia batzuk, baina lotxa ematen dio, beldurra ematen dio, musikaren mundu honek, ez daki, zer esango zenioke? Esango notzan, Unai Agirrek beti esaten doztana, inorrez dabil begira. Beti esaten dozti iguala. Inorrez dau pendiente, nahiz da guk pentsau, eske honek barre ingoz, beste honek abertz esaten dauen, berez inorrez dabil bestian gauzak, hainbeste pentsaiken, ez? Bakoitzak gure xilborra behiketan du, orduan zentzu horretan, atrebiteko gauzak itera, eta hori, lasai egoteko ze jentia ez dabil begira, benetan begira. Orduan, atrebiteko, bai. Ami esker, Mai, gurekin egoteagatik gaur. Aizueri. Bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Ez, pila guztabixet elkarrizketea da eskerrik asko inbitaik jarren. Mi esker zure gurekin egoteagatik, plazer bat. Gogoratzen dugu Malkok badituela kontzertuak orain udarari begira, ekainen arte eta aurrera bere bai, beraz. Animatu kontzertuetara eta hurrengo arte, Mai. Bai, berdin, eskerrik asko. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa.
Gaur zerua lainotuta egongo da, baina erdi mailako hodeiekin eta goi hodeiekin gehien bat, eta oro har ateri eutsiko dio. Dena den, arratsaldean hodei trinkoagoak agertuko dira eta baliteke Nafarroa iparraldean eta Pirinio inguruan zaparrada txikiren bat egitea. Temperatura maksimoak igo eta 20 gradu ingurukoak izango dira. Goizean haizea aldakor ibiliko da eta arratsaldean iparraldetik finkatuz joango da. Aste artean hodeiak eta ostarteak izango dira zeruan. Arratsaldean berriz, zerua lainotuago egongo da eta zaparradaren bat egin dezake han-hemenka, bereziki barnealdean. Egunaren amaieran ostarte zabalak irekiko dira. Temperaturak gora egingo du berriro eta giroa udaberrikoa izango da, 22 gradu inguruko maksimoekin. Egunaren hasieran hego haizea ibiliko da. Arratsaldean iparraldetik joko du eta indartu egingo da. Kaixo eta ongi etorri gurera, Maite eta Itziar, zer moduz? Ondo. Astelena dugu, baina emango diogu astelenari elkarrizketa politua demen. Azken aldian, geroz eta gehiago entzuten dira cohousing, bizileku elkartuak, eta etxekidetik, zuek proposatzen duzue, txantrean horrelako proiektu bat martxan jartzea, eta gainera albiste izan zerate azken aldian, orain hitz egingo dugu horri buruz. Lehenik eta behin, hitza emango dizuet, eta konta idazue, zer da etxekide? Etxekide da, hasteko kooperatiba bat. Kooperatiba, gizarte ekimeneko kooperatiba bat, nun elkartu garen pertsonen helburua da, zahartzaroa hor pasatzeko bizitzaren azken egunak arte, eta elkarri lagunduz, zaintzak dira hor oinarrian daudena, baina modu autogestionatuan. Nola azalduko zeniokete autogestioa edo ezagutzen ez duen pertsona bati, nola azalduko zeniokete, nola funtzionatzen duen honek? Gure funtzionamentoa badugu eredu bat, eta antolakuntza soziokrazian oinarrituta dago. Esparru bat baditugu 5 esparru lana antolatzeko, eta pertsona bakoitzak gaude esparru batean. Badugu zainketa, komunikazioa, komunidad, eraikuntza eta ekonomia esparruak. Orduan, bakoitza gaude esparru batean, lanean etxekide proiektua garatzeko. Bai, esan. Baina gure helburua da erabakiak hartzea aldugun bitartean. Orduan, esparru horiek dira kudeatzeko esparruak, orain gaur egun behar ditugunak, eta etorkizunean izan daitezke beste batzuk, baina kide guztiak gaude esparru batean edo bestean. Orduan, aldugun heinean, bai kontratatu behar izan ditugula arkitektoa edo profesional batzuk, baina bestela gure asmoa da guk egitea. Noiz sortzen da proiektu hau eta zergatik edo? Proiektua sortu zen udaletxeak egin zituen jardunaldi batzuk 2017an, eta han bizitzeko beste modu desberdinak planteatu ziren, eta ikusi bazegoen ja talde txiki bat, 6 pertsona inguru osatua, eta, pertsona batzuk joan ginen jardunaldietara, eta ikusi genuen bizitzeko modu polita bat zela, eta geroztik joan dira pertsonak aldatzen, eta batzuk joan dira, eta beste batzuk etorri dira. Argi zenuten hasieratik proiektu hau txantreara zijoala? Pues ez, egia esateko batzuk, bai, han bizi dira eta nahi zute han bizi, baina bilatu genuen orube bat,
publiko. Orduan, lehiaketa bat egin zen eta txantrean bazegoen orube bat eta irabazegen. Baina hori izan zania kasualitatea, baina guk bilatzen ari ginen ahal bazen txantrean, baina ekipamendu orube bat nahi genuen, hori bai argi genuela publikoa, gero hori irirako, gelditzeko. Baina momentu batzutan ere pentsatu genuen, bilatu genituen beste ekipamendu orube batzuk, inkluso inguruko herrietan, porque ikusten genuen ere Iruñeko udala nahiko itxita zegoela eta hasi ginen beste udal batzuek ere begiratzen. Izan zen gero, orube hau zegoela eskubide sozialetakoek batzeukaten orube hau eta hor, Bai, bideratu zen, lehiaketa atera zen, eta aurkeztu genuen gure burua eta irabazi genuen, txantrean bertan. Zein da horrelako bizitoki baten eta adinekoen egoitza tradizional baten arteko ezberdintasuna? Nik esango nuen egoitzak gaur egun dauden ereduak dira batetik hori egoitzak, adinekoen egoitzak. Hor, sartzen, nire ikuspuntutik behintzat, sartzen zarenetik, erabakiak hartzeari uste den dioz. Dana pentsatuta dago, sartzen denak ez dauka aukerarik, ez dauka autonomiarik, ezer erabakitzeko. Eta jende askok egoitzetan badauka, izango luke, aukera hori. Gurean, hori, lehen esan duguna, berriro dagoaz autogestiora. Gure asmoa da danak kudeatzea eta erabakiak gureak izatea azken unera arte. Orain ere ari gara erabakiak hartzen eta zaharra gara. Eta lantzen ari ditugu gauzak, erabakiak guk hartzeko, ez? Han dago nik uste desberdintasuna. Eta ere pertsonak desberdinak gara eta bizitzeko modu desberdinak izango ditugu, amankomunean bizitzeko, baina bakoitza bere esparruan. Hau ere oso importantea da. Ezberdintasun nagusia agian funtzionamenduan dago. Eta gero badago ere, beste modu bat, hartzarorako aldi honetarako da etxean, gelditzea hori da gehienen nahia. Eta etxean, batzutan familiarekin, familiarentzat gehienek ez dugu hori nahi, kargu hori ematea. Eta bestela, pertsona batekin, zaintzaile batekin, baina zaintzaile horrekin lotura afektiborik ez daukagu. Orduan, eta gero bakardadea erresago sartuko da. Orduan, bakardadea ere aurre egiteko proiektua da. Hori argi daukagu. Orduan, batetik hori erabakiak hartzeko aukera, eta gero bakardadeari aurre egitea. Ze hor guk badaukagu konpromiso bat elkarri zaintzeko. Bai, eta izango ditugu esparru batzuk bakoitzarentzako, baina gero beste batzuk amankomunean egiteko. Bai, espazio komunak. Horri buruz ere galdetu nahi nizuen, ikusten dugu gure helduekin edo notizietan, pelikuletan, edo ikusten ditugu adinekoen egoitzak nola funtzionatu dezaketen, nola izango litzake zuen proiektuaren funtzionamendua eguneroko bizitza? Haitzu, oso galdera potolo egin duzu, oraindik lantzen ari gara, gauza hau, baina ze asmoa dugu, nahi dugu amankomunean antolatuko ditugu gauza batzuk, eta gero bakoitzak izango du bere bizitokia, ez? Ze gauzak egingo ditugu amankomunean? Pentsatzen dugu etorkizunean elkarrekin bazkalduko dugula, arropa garbitzeko lokuak izango ditugu, ekintzak antolatzeko amankomunean izango ditugu beste leku batzuk. Gero ere asmoa dugu ez bizitzeko bakarrik etzekiden,
baizik eta auzoan ere nahi dugu ere gauzak egin, partekatu, orduan ekintzak, egingo ditugu gauzak ekintzak etxekiden, bai, baina auzoan balen badaude ekintzak auzoan egingo ditugu, ez? Osea, oraindik lantzen ari ditugu gauza hauek, ez ditugu oraindik oso finkatua, lau egun bazkalduko dugu hau da, ez? Eske antolakuntza egiten ari gara orain. Bueno, baina baditugu espazioak horretarako pentsatuta, harremanetarako, badaukagu sukalde bat, sukalde eta jantoki sar gaitezkeen danak, gero beste erabileran hitzeko gela, tailer baterako, gero espazioak liburutegi gisa, liburutegi bat edo antolatzeko asmoa daukagu, ariketa fisikoa ere egiteko espazio bat, orduan bileretarako, eta gero pasabideak hitz egiteko, harremanetarako. Azkenean da, harremanetan egotea eta ariketa gutxien isolatzea. Ze hori da joera bat ere zahartzaroan, ez? Hau, aipatzen zen duten, bada bakardadeari aurre egiteko proiektu bat, eta proposatzen duzu ere sartzeko beste modu bat. Gizartea prest dago sartzeko modu honetarako? Gizartea, guretzako da edatzen ari den, edatu behar den eredu bat, eta edatzen ari den eredu bat. Estatu mailan hemen izango da lehenengoa, bai, adinekoentzat lehenengoa. Eta, baina beste leku batzuetan urteak ja daramate olako eredua bizitzen eta beste, ez dakit nola esan, Frantzian, Uruguayen, iparraldeko herrialdetan ere badaude ja orain dela asko olako esperientzia garatzen, bai? Eta ez dugu esango hau eredurik onena denik, guretzako bai. Guretzako, gure nahietarako, gure izateko erarako, gero badira pertsonak igual nahiago dutenak egoitza tradizionalak, segun eta bakoitzaren momentua edo etxean familiarekin, edo bakoitzak erabakiko du, baina bai dela importantea, beste alternatiba bat jartzea, esartzea, eta, Eta zer du alternatiba honek, zer du proiektu hauek, eta komunitatean sartzeak zer dauka gure gaur egungo gizarteak ez daukana? Hombre, planteatzen du, hori, batetik zahartzarorako beste eredu bat, hori importantea da, guretzako da eraldaketa sozial bat ere, beste gauzak ikusteko beste modu bat. Eta ez dakiz gehiago. Gero, gu egongo gara esparru batean, baina esparrua ez da gurea izango. Hau ere nik uste oso gauza, ez dakit berria kooperatibak garatu dira, baina gure kasuan Orubea dotazionala denez, 75 urte pasata gero, Orubea gehi eraikuntza berriro udaletxearen esku geratuko da. Orduan, propietatea ez da gurea, kooperatibarena dela. Propiedad pribadaren... Bai, pixka bat puntu, guk hartu dugun eredua hau garatzeko, da etxe bizitza kolaboratiborena. Guk guretzako ez da etxe bizitza, etxe bizitza badaukagu dagoeneko, baina da horren eredua hartu duguna. Da erabilera lagapenean biziko gara, hau da, Maitek esan duena, propietatea da kooperatibarena, baina erabiltzaileak ordainduko dugu kuota bat, eta hori geldituko da, horrekin ez da inoiz espekulatuko, hor geldituko da, gu desagertuko gara, eta etorriko dira beste batzuk, baina hori ez da inoiz zatituko, ez dira jabegoa kooperatibarena da, ez gurea, ez da...
Orduan ezin izango da inoiz saldu. Eta espekulatu, hau oso garrantzitsua Claro, da, hori- orain bizi garen momentuan, ez? Bizitokiak, osea, orain da, bueno. Zer da gertatu dena lizentziekin? Bueno, pues, arazo bat izan genuen auzoan sortu zen talde bat Kolipin kanpora izenekoa eta jarri zuten helegite bat eta lizentziaren kontra. Esanez zela bidezkoa eta han egon gara itxoiten eta bueno, bukaeran atera daia emaitza eta bai. Legezkoa da eta bueno, bitartean jarraitu dugu eraikuntzarekin, baina orain ja badakigu ja emaitza eta ez dago legez kanpo pentsatzen genuen moduan, baina orain ja badugu horri bat hau esateko, ez? Eta zergatik dago jendea aldarrikatu duena legez kanpo zegoela? Bueno, beraiek esaten zutena egin zala, bi argudio erabili zituzten. Bueno, batez ere, nagusia da, orubea dotazional izatetik etxe bizitza bihurtu dela de facto, besterik gabe. Eta hori ez zegoela ondo egina udalaren partetik. Hori batetik. Eta beraiek pentsatzen dute etxe bizitza dela, guk izango duguna etxe bizitza dela. Hori batetik. Eta bestetik, etxe bizitza konsideratzen bada, orduan etxe bizitza izategatik dauden eskakizunak esaterako aparkalekuak, derrigortuak daudela etxe bizitza guztiek izan behar dituzte bere aparkalekuak, orduan guri ez digute hori, gureak ez du izango, orduan hori ere gaizki egina zegoela. Bi argudio horiek izan dira nagusiak. Eta, bueno, auzitegiak aztertu ondoren erabaki du, ikusi du argi eta garbi araudiak eta aztertuta hori ez zala horrelakoa. Oker zeudela eta ez zala horrelakoa. Ez dela egin, beraiek uste zuten aldaketa hori, erabileraren aldaketa, dotazional izatetek etxebizitza izatera. Baizik eta jarraitzen duela, dotazionala ekipamendukoa izaten. Azken finean, eskubide sozialetako departamentuak utzi digula orubea. Esan zala, emakida administratiboa. Bai. Bai garela ekipamendukoak. 2025an aldaketa bat egin zen legeren barruan eta cohousing moduko etxe bizitzak han kokatutak daude. Eta orduan, horrezegatik egin zen lehiaketa bat, orube publiko batean, eta lortu genuen, ez? Momenturen batean arriskua sentitu duzu, proiektu hau atzera botako zuten? Begira, beti ematen dizuela, ez da erosoa, ez da, baina, izan dugu aholkulari juridikoa esan nahi dut abokatu bat, obraren jarraipena egiteko, eta berak lasaitu gintuen, esan zigunez, hau horrelakoa da, araudia horrela dago, hirigintza araudia aparkalekuak ezin dituzte eskatu, honengatik eta honengatik, orduan, berak eman zizkigun azalpenengatik, esan lasaitu gintuen. Eta konfiantza izan genuen, udalak, ondo eginak, baina, beti, eta gertuko bali zerbait, ez genekien zer, baina, eta, baina, hori, obrak-rekin jarraitu dugu, eta horrela izan da. Ez da oso atsegina sartzea auzo batean eta eztabaida baten barruan sartzea, eta gainera beti gertatzen den moduan eztabaidaren barruan argudio batzuk ez dira oso zuzenak izan, eta hau guretzako horrezagatik prentsa aurrekoa egin genuen. Argudio batzuk ez geunden erabat ez geunden ados, eta nahi genuen uste argi eta garbi gurea legezkoa zela, eta gu ez gara kolibin bat.
hau nahi genuen argi utzi, bai? Baina, bueno. Bueno, dena den, esan behar da ere, izan direlan zera pankartak eta ikusi ditugunak, plataforma horrekin ez dugu harremanik izan, baina pankartak egon dira justu gure kalean, eta gu jarriko gara horien aurrean, ez hor egon dira pankartak. Horiek badira elegiteak egin dituztenak, ez dakigu zehatz-mehatz, bueno, horrela izan da. Baina egia esan izan dugula ere laguntza, hori ez dela txantreako auzokideak oroar, ez dugu hori ikusi, aldiz ikusi dugu auzoko aldizkarian laguntza... Babesa sentitu dezu. Bai, txantrean, horrek ere lagundu du, ikusi dugu ez dela auzoko gauza bat, eta auzoan bizi dela, ez. Izan dugu, babesa, laguntza, hitzonak ere, osea, bueno. Uste duzu zuena bezalako proiektuak eredu izan daitezkeela eta gainera orain ikusita lege barruan daudela, sortu daitezkeela horrelako beste proiektuak? Hombre, ja badaude beste proiektu batzuk nahiko garatuak Iruñan, etxekona bat ja berehala nik uste hasiko dela eraikuntzarekin, eta nik uste badaudela beste proiektu batzuk martxan jarriko direnak, eta ez bakarrik senior. Olako bizimodua eratu daiteke gazten artean, intergenerazionalak, orduan gu pentsatzen dugu etorkizun. Zuk aipatzen zenuen ez ikusita egoera zein den. Bai. Bai, hombre, claro, batetik gaude adinekoak baldin bagaude eskubide sozialetako departamentuaren menpe, eta beste gauza bada etxe bizitza. Claro, biek daukagu eredu bera, ez? Eredu anti-espekulatibo hori, ez? Propietatea ez da pertsonarena, eta gero erabilera lagapenean, hau da, ez da alkiler bat ere ordainduko duguna, eta izango da betirak guk nahi dugun momentura arte. Eta eredu hori, claro, gazteek igual izango dute etxe bizitzaren menpe, ez? Etxe bizitza kolaboratiboa. Orduan, bai, ikuste gero eta jende gehi hurbiltzen dela, baita administrazioak ere ikusi dutela hor, egon daitekela etxe bizitzak duen arazorako bide bat, etxe bizitza ez da konpontzen, ikusten dugunez, ez da konpontzen momentu batek bestera, baina hau izan daiteke bide bat. Espekulazioa jeisteko, bai. Bai, badoaz, badira beste taldetxo batzuk. Bai. Leno, aipatu dezue, zuen konpromiso bat dela elkarzaintzea. Bai. Eta iruditu zait, esaldi oso erresa da, esateko, motza da, baina esanahia oso lodia da. Zenbaterainoko konpromiso hartzen da, nola neurtzen da, nik zaintzen zaitut, zuk zaintzen dauzu, elkar zaintzen dugu, nola neurtzen da hori, nola egiten da hori? Bueno, hasieran, prestakuntza badugu, prestakuntza teorika badugu. Oraindik ez gaude elkarrekin bizitzen, baina pentsatu dugu eta konpromiso dugu hilabetean 15 ordu sartuko ditugu bakoitzak elkarrekin zaintzeko, baina ere konstientea gara llegatuko dela momentu bat non kontratazioak beharrezkoak bihurtuko direla, bai? Baina gu beti egongo gara hau zaintzen. Nola egingo dugu, eta horretarako pentsatua dugu beharrezkoa dela etorriko diren pertsonak ere zaintzea. Etortzen balin badira gure zaintzeko pertsona batzuk ere, zaindu behar dugu, ongi ordaindutat egongo dira, partekatu daiteke ere zainketak, 3-4 balin bagaude eta ez balin bagara guren artean zaindu, etorriko dira pertsona bat edo 2 pertsona denez zaintzeko. Baina ere asmoa dugu etorriko diren pertsonak ongi zaintzeko. Orduan,
han gaude ere prestatzen ari gara burua garaia hauek bizitzeko, ez da erreza. Zu gaztea zara eta iruditzen zaizu beti osasun aldetik ongi egongo zarela eta beti horrela egongo zara, baina ez, horrela ez da gertatuko. Orduan, sartzeko ere bizi testamentua egina dugu, bakoitzak badu berea. Han argi uzten dugu nola nahi dugu, noiz arte egon nahi dugu egotea hemen, horretarako orain legeak asko aurreratu dira, eutanasia legea badugu, orduan bakoitzak pentsatu behar du noiz arte, nahi dut egon hemen, ze egoeran, olako gauzak, bai? Claro, eta, bueno, zaintza maila ezberdinak daude. Zaintza bat izan daiteke, ni altxatzen naizela, eta, bueno, ikusten dut ondokoak igual ez duela atea ireki, orduan jo dezaket atea, ber ondo dagoen ala ez, esan nahi dut, zaintza maila horiek dira oinarrizkoak lehenengo zein dagoen, nola dagoen jendea, bat triste baldin badago zerbait gertatu zaiola. Orduan, bueno, pues askok esaten dute lehengo auzokideen elkartasuna berreskuratu behar dugula, herrietan edo lehengo bizimodua berreskuratzeko modu badala. Eta hori da lehenengo zaintzak, gero ja zaintzak, gauza komplikatua denean maitek esan duena, beste behar batzuk, baina beste behar horietarako ere erne gongo da beti norbait. Aldiz, oraingo etxeetan sartzen bagara, igual ez. Eta pertsona helburu. Hau oso importantea da, bai? Nik nire ohitura da 10etan esnatzea, baina 8etan ez, bueno, pues 10etan eskubidea dut. Eta berriz, gustokoa dut, gabean ez dakit ze ordu arte, nahi dut egon edo irakurtzen edo telebista ikusten, pues hau beti kontutan hartu behar da. Badirudi, zahartzen bazara, ja denen eskubidea da, nola antolatuko duzun, sartuko zara ohean 9etan oso erosoa delako horrela ja lana bukatutzat emango dudalako, gure etxekiden hau ez da gertatuko. Prozesu guzti honetan, proiektu honetan, zerk ematen dizue beldur gehien eta zerk ematen dizue ilusio gehien? Erronka bada, eta erronka bat, beti kristoen ilusioa. Bai, niretzako, harrapatu ninduna izan zen, entzun nuenean, hau bizitza osorako, azken egunak arte egon nintekela hor, eta beti izango nuela norbait ondoan, ez? Bai. Jolin, hori izan, hau da niretzat, eta horrekin, ilusio horrekin bai jarratzen da, eta erronka noski dela, ez dakit, igualen pentsatzen dut ez dela gertatuko, baina behar bada lehenengo urtean esan dezaket, hau gogorregia edo ez, baina, bueno, uste dut hori da nire ilusioa hor dago jarrita. Bai, eta gero... Eta gero, hombre, beldurra, bai, gai izango naizen izango, elkarbizitza. Bai, harremanak askotan ez dira errezak, baina harremanak zailak dira esparru guztietan, ez bakarrik gurean, ez? Eta bakizu bidean zenbat gauzak ikasten ari gara, zenbat, kristonak, orduan, bueno, pues ikusiko dugu, bueno. Hombre, ikasteko hori Maitek orain esan duena ere hor zegoen, ez? Osea, bakardadeari aurre eta lehen esan dugu dana, baina ikastea ere beti egunero altxatzen zara zerbaitekin, ez? Bai. Osea, egunak izan dadila ere bere zentzua, ez? Hori ere importantea da, askotan adineko jendean bai ikusi dugula, zer egiten dut nik hemen, nire bizitzak ez du zentzurik, egiten dudanerako ez dakiz zer, hori da nik nahi ez dudana, horri beldur diot bai. Sentitzen duzue bakardadea, proiektu honen kontrako hori, arazo bat dela gaur egun? Bueno, bakardadea arazo bat da, baina ez bakarrik adineko personentzako, baizik eta orokorrean. Oraingo gizartean, bueno, bihurtzen ari da oso gizarte
Ez dakit, bakoitza bizi da bere etxean, eta arazoak balin baditu gero ateratzen da kalera eta dirudi dena ongi dagola, baina bakardadea bai. Bai, gai hori hartu behar da adin guztietan. Bai. Claro, igual zahartzaroan ikusten du ja gehiago, baina gero eta gehiago entzuten da ere gazteengan. Gazteengan. Oso gazteak direnengan behintzat, ematen ari den zerbait dela. Eta arazo horiek... Etxekide zuen proiektuaren funtzionamenduaren edo antolakuntzaren arira, zer moduzkoa da erabaki guztiak horizontalki hartzea eta nola kudeatzen dira adostasunak eta nola iristen zera eta adostasunetara, nola egiten da hori guztia? Bueno, Maitek esan duena, soziokrazia hartu dugu eredutzat. Gure ohiturak orain arte izan da demokrazia, ez? Demokrazian bozketa proposamen bat agertzen da, bozkatzen da, gehiengoak irabazten du eta besteak galtzen dute, bai? Soziokrazian ekidin nahi dugu hori, inor ez dadila sentitu galtzen duela, ez? Proposamen batean. Orduan, soziokraziak planteatzen duena da, proposamenak onartzea zero objekzioekin, hau da, norbaitentzat proposatzen denak baldin bada bere bizitzan onartzeko oso gauza zaila lerro gorria, proposamen hori atzera botako da eta berregingo da edo beste planteamendu bat hori gerta ez dadin. Hori da gauza bat. Ezaugarri bat, soziokraziaren bat. Kostatzen zaigu. Ikasten ari gara, ohitura ez dugulako, baina nik ere ikasi dut askotan sartzen garela eztabaida baten barruan eta zure buruari galdetzen baldin baduzu, baina gai nahi bizitzeko gai honekin. Eta, bai, gai naiz. Zergatik eztabaidatzen ari naiz hainbeste? Zergatik, ego mantentzeko, zergatik. Orduan hau ere izan da guretzako ikasteko, ez dakit, tolerante, ez dakit, baina bai, interesgarria. Zer den garrantzitsua eta zer ez erabakiak hartzen ditugunean, ze batzetan igual eztabaida da kolore hori beltza edo berdea. Orduan, empeinatzen gara gure aurrera ateratzagatik eta, bueno, bai, hau ere, eta gero, ere ikasi dugu zerbait erabakitzen balin badugu eta denboraren poderioz ikusten balin badugu erabaki duguna ez dela zuzena, aldatu daitekela, zergatik ez. Hau ere, badaude gauza batzuk eraikuntza, baina beste erabaki batzuk, haman komunean bizitzeko ditugun erabakiak, han egongo gara hil arte, orain erabakitzen balen badugu gauza bat eta ikusten balen badugu, aizu, baina nola egin genuen hau, aldatuko dugu, jazta, ez da ezer gertatzen. Okertu naiz, bale, ez? Olako... Bueno, bikote, oso gustora nagoen arren, alkarrizketa bukatu behar da ere bai. Bai, egongo bikoteke hemen, ja, askatu gara. Pare bat galdera botako dizkizuet. Oraintxe bertan, proiektua ze puntutan dago? Eraikina egiten ari gara, hori fisikoki dagoen hori da, eraikina egiten. Urtarrila ez, otsailaren bukaerarako teorian bukatua egon beharko da. Gero, paperak eta, bueno, horren urteko San Ferminak baino lehenago, igual bizitzen, igual, pentsatzen dut baietz. Eta gero bitartean ere prestatzen ari gara, eguneroko bizitzarako aurreratzen ari gara, zer nola ikusten dugun, ze espektaktibak ditugun bakoitzak, ze, klaro, gauza bada hartu ditugun erabakiak eta beste gauza bada ze espektaktibak ditugun. Eta, bueno, hortaz ari gara. Alkarrekin bazkalduko dugun, ala ez, garbiketa nola egingo dugun, nola zaindu, bueno. Ados. Lanean buru belar. Bai, ikusten dut. Eizu, eta nola gustatuko litzizueke jendeak orain elkarrizketa honen ondoren ulertzea zer den etxekide edo zer den zuen proiektua? Pues,
bizitzeko modu bat, eta badaude pertsona batzuk ikusiko dutela modu on bat eta beste batzuk ez. Badaude modu desberdinak bizitzeko, gurea da bat. Bai, gurea da, komunitate bat, ez? Tardun, horrek dituen erronkak ez gaude ohituta. Gure ohitura da igual familia, ez? Bai. Edo ikasleak, igual ikasleak ari direla, pisutan edo bizitzen baina bestela ez daukago ohiturarik komunitatean bizitzeko, erabakiak hartzeko eta hori. Orduan, hori nahi duenarentzat edo bere burua horrela ikusten nahi duenarentzat horrela pentsatuta dago. Mi esker bioi, etortzeagatik. Ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahi duzuen, edo... Ez, nahiko gustora, ez? Esan dugula ja. Bai, eta jendea animatzen balin bada, guk egin ditugu dokumento pila, eta pres gaude, guk ditugun gauzak erakusteko, eta, Bai, partekatzeko, esperientzia. Bai. Oso ondo. Mi esker etortzeagatik, ea proiektua behar bezala aurrera doan, eta... Eskerrik asko zuei, gonbidatzeagatik. Plazer bat, zuke benitzatea. Hurrengora arte. Bega, hurrengora arte bai. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.